Lehen graduko 3. mailako ikasle talde batek crowdfunding proiektua jarri du abian iesa duten Indiako emakumeei laguntzeko. Bidasen positibo du izena ekimen solidario honek. Gabiltza lanian Donostiko ONG batekin da izan dana Kalkuta ondoan, eta eman zikuten aukera bertara Indiarako jasenian gabonen ostian, beraiekin laniteko proiektu baten laguntzen diena emakume batzuri, iesa gaben emakumeei pixkat aurrera egiten medikamentuak eta hola emanez, baina bestalde batetik pixkat emakume hauen alduntzia lantzen du. Orduan ikusita hortan ingo gelura lan, hasi ginen pixka bat horreri buruz begiratzen eta ikusi genuen, komentatu ziguten, proiektua sola finantzatuta 2018 urtera arte. Orduan, esan genuen, hortekan aurrera jarraitzeko, gustatuko litzaizuke eskatu zigun Kalkuta ondoanek egiteko beraien gabonetako kanpaina, eta orduan pentsatu genuen gabonetako kanpaina itia proiektu horretara begira. Baita ere ikusi genuelako, hemen gaixotasun hau pixkat astuta dakagula, batez ere gaztiok, hemen duela 30 urte edo pasatu zandana astuin zaigula, eta orduan pixkat hori ere plazerazteko. Proiektuak dauzka hainbat puntu ezberdin, baina azkenean da iesa dauken emakume lagunduko zeindore zona hortan dalako momentu honetan ies kasu gehixendarenak emakumeen partetik. Orduan, lagunduko dut zein medikamentuekin, janarixakin, igual lehen gaiekin izan aldana, eta gero aparte, eren heziketan, eren umiei tratamentuak ematen, o eren alduntzean eren lidergotan azkenean erak aurreretara izateko eren bizita, eta gero nahi debena da emakume horrek izatea agentes de cambio ditzen jakona azkenean era formatzea, gero beste emakumei laguntzeko eraldatzen eta orduan izatea prozesu bat moduan. Jarri genuen hasieran pentsatu genuen helburua 1.000 eurokoa izan zen, azkenian 2 urte hauek 2017 eta 2018 finantzatzeko 120.000 euroko presupostua dago, horrela beste urte terdiz edo iraun altozuan. Hala ere, Goteo horri aldian dago donatzeko edo laguntzeko aukera, eta bertan dakago jarrita minimoa 10.000 eta optimoa edo 25.000. Eta 10.000ekin jarraitu galko zalako pixka bat behintzat. Eta hori, gure sare sozialetan sartu eta eramaten dizu Goteo horri aldera, eta gure sare soziala dira @bidasenplus, bai Instagramen eta bai Facebooken. Bidasen plus idatzika, asko giken da plus positiboa jarrita ez dela. 9 eurotik aurrera donatzerakoan beti iristen da etxera gero xido txartel bat, xido txartel hauek dira hasiak dituzte, orduan gero landatu egiten da, eta nahi duguna da azkenian Indiako emakumeei lagunduko diogun bezala, beraieri ekonomikoki lagunduko diogunez, baita ere hemen emakumeon alduntzian borroka hontan eta laguntzeko xido txartel hauek erostia emakumean alduntzeko esaldi bat idatzi, eta hori oparitzia lagunai, amai edo bakoitzak berari, eta gero hau landatzeko. Orduan, gonbidatzen dugu jendia parte hartzera crowdfundingean laguntzeko Indiako emakumeei, baina baita ere, xido txartel bat oparitzeko edozein lagunei edo baita bakoitzak beretzako erosteko, oso polita dira eta detaile polita iruditzen zaigu egia esan da.